Trengizona. Bilbaina konkostatzera joan zanetik ez dugu ikusi zorionak arrasateko residentzeko neskan partetik. Zuek behintzat ea aurkitzen duzu, hau SOS bat. Aurkitzen dugu. SOS bat, SOS bat. Bueno, beste mestu bat, bikote zemuz bizigea, deitu gure liderrai, gaur bere urtebetetziak, eta esan naturez aprobatzeko, beste Ikerrek apostua galduko du eta zazpiak inguruan, abestu ingelesez, ze asko gustatzen zaio Happy Birthday. Hombre, Happy Birthday, Happy Birthday. Arratsaldeko zazpiak eta minutu bat, zazpiak eta minutu baia gure lokoa. Imanol? Bai? Urte askotako, Ba, eskerri asko. Zorionak, lenda biziko gauza, gaizki egin duguna. Bai, zer? Imanol! Imanol, zenbat urte gaur? Emeretzi urte, Miel. Emeretzi urte. Imanol, esan zigutek zarauzko tiporik ligoiena eua izela. Bai? Guri ala esan zigutek. Barre egiten di. Ez hori bakarrik, Imanol, baizik eta horri inguruko neska gehienak ezagutu ostean, orain bilbainak ezagutzera egindekela salto. Imanol. Zer errefikatu jagarriz? Claro, la media laguna de Imanol, paquete. Ez du. Imanol, ez diegu behar bezala ulertzen zer esaten diguken. Ez que lagun batuz esatu ben aldabenean. Bai. Eta neska bat nahi ditu. Horiek neska behar dizkietela eskatzen ari dituk orduan. Batek bai. Ze izen dik horrek, Imanol? Horrek, Beñat. Beñat. Big Beñat. Beñat zauztarrak orduan eskalaguna behar dik, Imanol. Bai, berdu. Bueno, bota, ezaugarriak ze eskatzen ziok neska bati? Beñat, ze ezaugarri. Neska bati ze ezaugarri. Ile Lucia, goitik hasten gaituk, bai? Ile Lucia, begi urdinak. Ilea ze koloretakoa? Ilea, pelirrojo albaiko, Ile gorria. Ile gorria, albaldima da ile gorria gainera, Lucia, bai? Segi. Gero, alora minifalda utzitzia. Albaldima da minifalda. Minigonarekin, mesedez, neska minigonarekin nahi duia festa baterako. Festa baterako hori midatuko. Hori ezinbesteko ezaugarria dek neska horretan. Ile Luzea, gorria albaldima eta gero minigona, Miel. Hori bali batek ja, listo. Ja, probau. Bueno, ze eskatuko diau, zarautzete inguruetakoa edo? Igualdik, hori ja... Espantzarako, Hori, Beñat kilometroak egiteko prestegok, ez da? Hori. Oso ondo, hori. Imanol, zorionak, 19 urte. Bai, gero asko. Non harrapatu dugu momentu honetan? Momentu honetan, parke batian. Antzematen dian. Buelta bandia da, parke batean iserita ditxaue. Eta hori zergatik hor pasatzen direlako neska gehienak, edo hor... Bai, emakume bila. Hauek ez zeuden. Begira, hauek ditu trapuak. Eta ez hori bakarrik, gaztetxoenak ere ja kartilan apuntatzen dizkiate hemendik urte batzuetarako. Hemendik urte batzuetarako. Hemen ez gaitu gaziko eta salsa montatzen. Pasa. Vale. Imanol! Iretzako mezu bat zeukegu hemen, Imanol. Bota, ba. Eta, bidali zigutek esanaz, ia izela hain zuzen ere Zarauzko ligoiena, eta aspaldian ezautele ikusi Zarauztik Bilbora salto egindekelako hango neskak ezagutzeko orain. Oiba. Eta mezua bidali diatena dituk Arrasateko residentziako neskak, Imanol. Bani txekian, neskak ez baina, bani txekian, kabraiaek. Aiba. Bani txekian. Arrasaten ikaste alduk, ba? Bai. Beste elementu batuk egin. Bueno, nonbait neskaren batzuk bazeudeko asko akordatzen ditukenak oraindik irekin. Bai. Eta haien partetik, Imanol. Begira, Baina, Imanol ez egiten du zarautzen, azterketak ia bukatuta? Ez, oraindik azteko. Azteko, oraindik? Hore. Eta kalean ikasten dikonek? Hore, lasai. La universidad de la vida esaten dekena gaztele. Horiek. Bizitzaren unibertsitatea kalea. Ondo ospatu itzek, Imanol. Ondo pasa. Ondo segi. Hau da elementua hau, Hau da elementua. Epa, jentuza, jarri mesedez Take That talderen Pensions abestia Euskal Herri guztieri eskenia batez